Guazen orduan, erabaki zuen autoaren motorra piztuz. Herri hartaz geroz, 127 errebuelta gelditzen zitzaizkigun Obabaraino. 80, aldapa leon batean gora, mendiaren malda ertzeraino, eta gainerako guztia jaitsieran. Denbora neurtuta, ordu erditik gorako bidea, baso artean beti itsasotik gero eta gehiago urrutiratuz. Hala ere, bere bihurritasuna eta guzti, karretera ez zitzaigun oso nekagarria gertatu, zeren gauez genbiltzanez, nekoa eta gehiago aztiaz ikusten baigenituen kontrako bidean zetozen argifokoak. Eta ziurtasunarekin entretenimendu huts bihurtzen baitzen bidaia. Zuaitzarteko paseo gautiar. Gainera, antze zeuden berriro ere tximel eta txuriak. Noladakik 127 errebuelta direla, galdetu zidan lagunak datu hura eman nionean. Esan diat lehenago ere, haurtzaro guztia bizikletan hemendik ibiliz pasatu dala. Eta badakik zer lanak hartzen dituzten umeek, makina bat aldiz pasatan atxiok hemendik. Pedalei eraginez da 40, 41, 42 oihu eginez. Eta areta gehiago segitu nuen. Ikusten dukor negarra daukan aurreko errebuelta itxi hori? Hori Obabatik abiatu eta 100. duk. Gatozen herritik berriz, 27. Oso leku seinalatua, noski, egin zuen lagunak irribarre. Baina ez 100. zelako bakarrik, baita gainean zuen iturriagatik ere. Zuen eta duen ikusi duk guztia zegoela. Zegoela nioen errebuelta hartaz iraganean, zeren elkarrizketa tartean, Obabarako 86 faltan jarrita baigeunden 4 gehiago eginda.